Ieba lagunok ongi etorri Lasta Txapelen kanalera, ni Lasta Txapel naiz eta orain hortan baten errepikamena ikusteko aukera izango duzue. Eta oso berezi izango da, kasu honetan, Bretoniarekin Bilbon oinarrituta dagoen mertzionario lurraldea besteko, Bretoniak idali duen ejerzito baten bataia. Ejerzito honen aurretik imperioari ere laguntza eskatu zioten Bilbaliko pertsonek, orkoen inbazio bat gelditzeko asmoz, eta bidalitako bi ejerzitoak bataia geldu zituzten, eta Bretonia gehiago kostatzen zaielako ejerzito bat biltzea, beranduago heldu ziren, eta ikusiko dugu nola joan zitzaizkion gauzak. Goazen uste daudela hori da. Mapa honetan erabaki dut goiko zatian jartzea eta kargak egiten bataia bere bazte hori bai da Bretoniarren abantailik onena. Kargetan nahiko abantaila dutela eta ejerzito orko da hori da imperioen aurka borrokatu estean gelditu zitzaiona. Hor da dorkoak katapulta gatziko dira Leister tiro egiten, ikusiko duzuen moduan jarriko dut kamera geldoan, eta Leister hasi beharko litzateke katapultak tiroak egiten. Hori ikusten dituzue, haren joango gara ikusten nola horkoak txikitzen dituzten. Hemen dago ejerzito horkoa, goblin asko, horko asko bebai. Agartzen den hemen harrikadak noa jasotzen dituzten. Gero beliko dut ona salditeri txarrena dudana, ikusten duzu edola eta guzti, apur bat hauek blokeatzeko, hori garrantzitsua izango delako. Apur bat euren erasoa moteltzeko. Ea noiz agertzen diren. Hor, ia unitate oso bat zuntzitu didate. Bastan gara zutan oraindik. Eta hori ikusten duzue, salditerien karga. Ez dira saldunak, baina bueno. Apur bat gelditzeko, eraginkorrak dira. Hori ikusten duzuen hori sartu diren barruraino. Eta gero ikusiko duzu hemendik beste saldunen karga. Uste dut saldunan zoko dut lehenengo. Uste dut hauek direla. Hori ikusteko izango da. Hor bilago daudenean nengo dut erasoa. Ikusten salduteriaren karga oso epikoa da. Dar ikusten dituzuen nola horkoak joaten diren egaz egiten. Oso gauza epikoa da. Ira gure saldunak horkoen kontra borrokan, honi argazki bat ateako diogu. Da super epikoa. Hemen nola beste saldunak dauden borrokan horkoen kontra eta geziak nola eusten diren. Dugu gama urbiago. Hemen griaden saldunak. Zuen nola dauden pizkanaka gauzak ondo egiten. Hornotik atxetik erasiko diguten. Baina goblinak diren ez dute moral asko, horiek ez dira goblinak.
Hori, hemen salduan daude bapatean geldi. Daude gezi asko jasotzen. Eta orain saldu noiek ez dakit noa dazen. Hor, ez mugutxegatik hasi dira hiltzen. Baina, bueno, bidarituko ditugu berriz ere bataiara. Flankotik erasotzen. Eta hor, etxaiaren magia hor saldun batzuk kanpora ies egiten. Azten goaz. Hauek hemen daude zer egin gabe, ezakit zerbaitik ez ere mugitzen. Horre erasotzen. Hori horkoak hasi dira ies egiten. Hemen beste karga bat. Ez karga ez. Edo behar sortzen daude hemen. Bai, hor, flankotik erasitu gorkoi. Eta jokalde zei ondoterako. Eta hor, zer daude egiten salduten. Handin horiek. Horkoen atxetik doazte. Ez dakiz zerterako, baina bueno. Gero hori guztien da, nola hasi diren berriro berantzai baten. Orain nola horkoen atxetik doazten horkoak hiltzen. Eta buelta ingo dute. Eta harrapatzen duten, akabatzen doaz. Eta hemen agrialeko saldunak. Ez dakizgatik ez dira mugitzen. Bueno. Hor hartzen dira atxetik erasoka flankoetatik. Gero gringora eraso nahiko txemango digu. Oso gerlari gogorra delako. Hasi dira gure trebutxetak berriro erasotzen. Eta, bueno, ikusten duzu nola duden gure trebutxeten manillariak hiltzen. Gorko nahiko odolduztuta daude, baina, bueno. Eta orain atxetik erasiko digut ondoko, ez? Edo bai. Saldunarien kontra dazte. A ber, eso ez dut hor, ez dute zer erbertzen, hemen horkoak txikituko zaituztete. Ba hori. Hor galdu ditugu. Hemen ikusten duzu erandik daudela borrokan, uste direla horko beltzak, horkoen elite unitatea eta infanteriarik onena. Edo baintzat hori dut ikusten dituzte nahiko doles beteta daudela. Hori oso ondo dago. Hemen geziak ere jausten ari dira. Hor saldunak berriro horkoak hiltzen. Saldun horiek horkoen bilere da biltze eta hemen nola doazen arkeruen kontra. Lehenen horkoen kontra txetik. Zue nola esatzen dituzten estetika guztia, osea saldunak dira superpolitak. Hor daude goblinak.
Ia fakzio gehien atetzen den da saldun ibiltariak edorik relan bila dabiltzatenak, eta saldun gazteak oraindik saldun tituloa merezi ez dutenak. Hor gure saldunak hiltzen ari dira. Saldunik onenak arma magikoekin gainera, hau da super epikoa. Odolez bete eta berez nolako itxura, erdiaroko saldunen moduan, oso epikoa. Dauden hiltzen. Eta hor karga gehiago. Horkoen karga gehiago. Berriro itzultzen dira, hemen odolez bete eta begir hemen nolako sarraskia dagoen. Azki hemen dago. Eta nola hor dauden gringorren kontra borroke egiten. Eta nola dauden hiltzen, gringor dago oso odolestatuta. Nahiko bizitzagan diote horratore lagunak laguntzera. Eta hor dago beste karga epiko bat, flankotik gainera. Eta geratzetik hor buelta ematen dute eta hala txiketik dituzte horregan egiten erregarekin gainera hor arma magikoarekin, pasada bat nore saldun asko hil dira, horkoak dira oso gerlari gogorrak. Hemen dago bataia asko, hor saldunak hiltzen, hor erasotzen. Hemen dena joango dira horren kontra. Horkoak ies egiten, saldunak ere. Geraleko saldunak, gure erregea hor. Super epikoa. Hori izan da hor gure kargatzetik salduna arkulariekin. Hor dago gringor erregaren kontra. Hor borroke egiten. Habilitateak ere sartzen, guk erregea hil eginda. Hor dato saldunak berriro gringorren kontra. Zapaldu dute. Guztio gringorren kontra erregea mendekatzeko. Esan zakegu basa eurite egin dutela eta, bueno, alde egin behar izan duela, baina, bueno, hori ikusten ditugu. Horkoak hor borrokan, hemen beste karga bat laguntzeko. Ez betonen karga ainadir impresionanteak. Ez dira zeldunak izango, baina, bueno, irenolako sarraskia dagoen. Eta horrela breiten jarrak niz eta galera handiak izan, borroka hau irabazi egin zuten eta Bilbali salbatu egin zuten. Hori izan da dena lagunok. Horrengor arte. Agur, hemen ikutak izuen plan bajak, potenteak izan dira.
Eta orain bai, espero bideoa gustoko izatea, eta izan duzu eman atsegin dut, kanalari asko laguntzen bai dio eta bar. Gur.